gara. Eta hasteko HH geratik pasako gara. Ondoren, jangelan egongo gara etzekin, eta aiet egongo da Jabirekin. Gero, lehenengo ziklon elkarrizketa batzuk egingo ditugu, eta Mailerekin kirolak. Ondoren, bigarren ziklora goaz, eta ederki azalduko digute behaien proiektu. Ere bai, behaien esperimentuak azalduko dituzte. Zetarrak. Bestalde, hirugarren ziklora joango gara. Han, beraien proiektuan egindako lanak aurkeztuko dizkigute. Eta gero, txapaurekin egin dutena azalduko digute, Eider Alkainekin. Eta horregatik, Eiderreri elkarrizketa bat egingo diogu. Amaitzeko, haien esperimentuak azalduko dituzte. Eta jarraian, eguraldia adurrekin. Bueno, esan dugun bezala, HH2-tik hasiko gara, Mara Trinkadorekin. Jaioneri elefanteen irakasleari galdera batzuk egin dizkiegu, eta hau erantzun digu. Beraien proiektua jolas olimpikoak direla esan digu. Oso gustora daude proiektu hau lantzen. Eta proiektuaz aparte, rutinak egiten dituztela egunero esan digu. Azken xedea bezala, jolasak aurkeztu, arauak ikasi eta nola jolasten diren ikasiko dute. Galdera batzuk egitera nator, bale? A ber, zeinik nahi dizkit erantzunak esan? Zu? A ber, zuek hiruak. A ber, zer muzu eskolan, ondo? Bai. Bai, asko gustatzen zaizue? Bai. Lagunekin jolasten eta, ez? Bai. Eta gelan lagunekin ere bai. Bai. Zer egiten dezute gelan zuek? Jolastu. Bai, zer suertea. Niri ere gustatuko zitzainak. Eta zuek? Txikiak, bai. Bai. Txikiak ez dute borraizak batzuk. Ez. Hau ez, baina ez dute mosten ondo. Osa, zuek gauza gehiago egiten dituzue? Ja, Bai. Bai. Gauza asko egiten dituzue gelan? Bai, asko eta jolastu bolatxarekin. Bai. Eta jolazta hori dugu eta jolazta. Bai. Bai, eta renakin. Bai, ze ondo. Eta moztu. Moztu, bai. Ze suerte. Eskerrik asko, Mara. Orain, Aier Gorrezekin joango gara. Javi Sekorekin egingo duen erreportaia ikustera. Javi 9 urte darama Igeldoko eskolan. 8:30 sartzen da, eta 4:00 arte dago lanean. Eskolara etortzean ateak eta leihoak irekitzen ditu. Gero, posta eta apatia begiratu eta astean behin kaldera konprobatu. Urarekin edo sistema elektrikoarekin lotutako konponketak egiten ditu, edo beste nolako konponketa txikiagoak. Handiagoak badira, udaletxera deitzen du. Javi oso pozik etortzen da lanera. Eskerrik asko Aier. Orain, HH4 gana joango gara. Eta behaien proiektua primera azalduko digute Pagoa Imazekin. Kaixo Maiorta nola. Bai, hemen gaude 4 eta 5 urtekoekin eta galdera batzuk egingo dizkiogu. Kaixo, zer moduz pasatzen duzute eskolan? Bai? Bai, oso. Eta zein da zuen irakaslea? Eta irakaslea hona da? Bai, oso. Gustora etortzen zaute eskolara zuen? Bai. Zer ikasiko duzute zuek? Esan zer? Ikasten ezaite? Jolas olimpikoa. HH4 eta 5 anderenekin egon gara. Eta jolas olimpikoak latzen ari direla esan digute. Oso talde ona dituztela. Langileak, jatorrak. Horren ondorioz, Mertxe eta Olatz oso gustora datoz lanera. Gainera, ikasi dituzte jolas olimpikoen erakustaldi bat egingo digute. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Paga. Orain, erreportai bat ikusiko dugu Aitz Ezpurraren eskutik. Jangletik pasa gara,
nola antolatzen diren ikusteko. Galdera batzuk egin dizkiogu Hasiri. Bere hitzetan, Hasier 2 eta 3 urtekoekin egoten da. Jurgi eta Unai 4 eta 5 urtekoekin eta Hasi LH guztiarekin egoten da. Kasu gehienetan ondo portatzen dira, baina egunaren arabera jarrera desegokiagoa izaten dute. Askok ez dute asko jaten, oso zaila delako guztien gustoko menua izatea. Egun bakoitzen soberan dagoen janaria baserri batera eramaten da txerri jana bezala. Eskerrik asko Aitz. Orain lehenengo ziklora goaz, eta hango 3 ikaslei galdera batzuk egingo dizkiegu zuzenean. Kaixo, hemen gaude lehenengo ziklokoen gelan galdera batzuk egiteko. Zebe ari zerate lan zen gelan? Robotu. Eta ze lan izan da ikasturtean gehien gustatu zaizuna? Ipuinak. Bale, eskerrik asko Ekia. Eta orain amets bazterrikarekin hitz egingo dugu. Ze lan gustatu zaizu gehien? Gorputz hezkuntza. Eta ondo moldatzen zerate lehenengo zikloan? Bai, oso ondo. Bale, orain Jumarekin hitz egingo dugu. Dakigu lan ezberdinak egiten ari zeratela lehenengo zikloan, eta erakutsiko diguzu bat? Bai. Zer da hori? Ipuin bat egiten ari naiz eta hau da zatitzeko hasiera, korapiloa eta amailea. Bueno, eskerrik asko Juma. Mila eskergatik. Orain Maile Lozanorekin konexio bat egingo dugu zuzenean patiotik. Kaixo Nora eta Maiur, hemen gaude patioan futbol partida ikusten, oraintxe hasi da eta 0-0 da. Betiko ekipak dira, 6. mailakoak besteen kontra. Zerbait gehiago gertatzen bada abisetuko dizuet. Bai, Mai, edozer gauza interesgarri gertatzen dela konta iguzu. Bueno, jarraitzeko 2. ziklora goaz, arroz matxinekin. Eta gero, beraien esperimentuak, zetarrak, nora seizarrekin. 2. zikloko gelara etorri ginen. Galdera batzuk egin genizkion Maite Elbirari, 2. zikloko tutoreari. Maiteren esanetan, beraien proiektua zientzia da. Iruilekoan zehar, gidoi bat egin zuten. Indarrak ikasi zituzten, makinak eta hortaz aparte materia. Gazteleran, zientzialari batzuen biografiak egin zituzten. Gero, Unai Diezekin egon ginen, eta galdera batzuk egin genizkion. Zertan datza zuen proiektua? Zientzia lantzen ari gera, makinak, koloreak, argia, eta materialak. Nola egiten dezute lana proiektuan? Fitxen bidez, azpimarratzen, karo, eta esperimentuen bidez ere. Erakutsiko ziguzun zuen esperimenturen bat. Hau da, nahasketa bat nahi genitula nahaztu olioa eta ura, eta, oraindik ez dugu bukatu, baina nahi dugu krema bat sortu, eta hola genitu. Eskerrik asko zuen erantzun. Eskerrik asko zuri. Kaixo Nora eta Maiur, hemen gaude 2. zikloko ikasle batzuekin eta zer kontatzen digute beraien laguntxoei buruz. Zera izarete lantzen zuen proiektua? Zetan. Eta zer jaten dute zetarrak? Moriraztea. Eta zein da beraien prozesua? Jaiotzen dira, dira txikiak, beltza, bera joazte txuritzen, gero egiten dute kuskuloa, eta gero polira egiten dira. Eta zenbat ardatzen dute, gutxi gora bera? 3 hilabete. Nondik hartu zen dituzten arrantzak? Unasiek lehen urtean ekarri zitu eta beraiek dute arrantzak eta horiek. Bale, eskerrik asko. Hau izan da beraien proiektua. Interesgarri arotzetan, Nora. Barkatu Nora, momentu batean jumarkera patiora. Bueno, jarraian Mai Lozanorekin.
Bai, konexia zuzenean hemen gaude patian berriro eta penalti bat dago 6. mailakoen alde. Pip! Hau pasigarren maila, zegoela. Bueno, jarraitzeko 3. ziklora goaz. Eta beraien proiektuari buruz gauza asko ikasiko ditugu. Hemen gaude eskolako pasilloan 3. zikloko ikasleek egindako lanari buruz gehiago jakiteko. Ikusten dezakezuen bezala hemen ontzi batzuk ditugu animali ezberdinekin. Ontzi honetan zapaburuak ditugu, beste ontzi honetan uandre batzuk, eta hemen beraien ekosisteman dauden igel batzuk. Gehiago jakiteko, Eider Arkantzekin bildu gara, Igeldo Herri Eskolako zuzendaria, eta hau esan digu. Ikusi duzuen bezala, ontzi hauetan zapaburuak daude, eta bakoitzak bere beharrak ditu. Elikagaiak, zaintzak, ekosistema... Lehenengo ontzikoek oraindik laguntza behar dute garatzeko, eta janari asko behar dute. Bigarren ontzikoek laguntza gutxiago behar dute, baina oraindik ezin zaie bakarrik utzi. Azkeneko ontzian igel txikiak daude, eta orain bakarrik utzi ahal dira beraien ekosisteman. Kaixo Amaiur eta Nora, hemen 3. zikloko ikasle batekin gaude, Pagoa Imaz. Zuek zer ari zerat hemen, ematen ikastuten? Energia motak ari gara lantzen. Eta kasu honetan ze energia mota da? Energia potentzial elastikoa eta energia mekanikoa. Ze material erabiltzen dituzu esperimentu honetan? 2 fede, 2 brotxeta makil, 2 arandela, 2 goma eta tutu bat. Erakutsiko ahal diguzu nola funtzionatzen du? Bai. Hone botak eman behar zaizkio gomari lotuta dagoela, eta hemen nola gomaki bat ematxeo eta ez da mugitzen. Hola, botak ematen dizkiozu, eta gero, lurrean jartzen duzu, eta askatzean nola goma bere lekura botatuko da, eta orduan hau mugitzen hasiko da. Pagoak erakutsi digun esperimentuetaz aparte, beste batzuk egin ditu. Kotxe bat globo bat erabiltzen duena mugitzeko, eta ikusi dezakezuen bezala oso dibertigarria izan zen. Karrera batzuk egin zituzten pasio. Energia termikoa landu zuten ere bai. Horretarako, irudietan ikusten duzuen esperimentua egin zuten, non energia termikoa energia mekanikora bihurtzen da. Kaixo, gaur Nora eta Amai 3. zikloko ikasleei galdera batzuk egin daizkigu. Zer proiektu ikasi zuten? Energiak eta esperimentuak. Eta zer energia mota ikasi dituzue? Termikoa, kimikoa, mekanikoa eta bai. Eta zuen zer energia doatzen zuen eta zeinekin? Niri kimikoa iratzirekin eta niri mekanikoa ibertekin. Hau izan da entrevista. 3. zikloan robotika landu dugu. 4 taldeetan banatu ginen, eta bakoitzak nahi zuen legoa egin zuen. Bukatzean, ordenagailura konektatu eta agindu ezberdinak programatzeko aukera zegoen. Proiektuan energia mota ezberdinak ikusi genituen, eta bikoteka aurkezpen bat egin genuen, gai honi buruz. Gero, energia mota ezberdinak kuadernoan landu eta ikasi genituen. Horrekin lotuta ariketa batzuk egin genituen, labor sitzen adibidez. Eskerrik asko, haze reporte interesgarria. Orain bukatzen ari gera, eta orain frontoira joango gera Mai Lozanorekin. Han, 2. ziklo eta 3. ziklokoak kirolak egiten ari dira. Kaixo Nora eta Amaiur, begira hemen gaude gorputz hezkuntzan eta hokei patinekin daude jolasten. Benetan dago emozionantea, ikusten ari garen partiduak. Azken hiruileko honetan jolas alternatibak landu ditugu. Frisbea, beisbol edo ikusten zuten bezala, patinak.
Patinekin ariketa ezberdinak landu genituen. Adibidez, hokei patinekin. Partidu batzuk jolasten bukatu genuen, eta denetarik ikusi zen. Jokaldi bikainak, golak, erorikoak, primeran pasa genuen. Bueno, Adur, orain konta iguzu asteburu hontako eguraldia. Kaixo erregaltamari. Ikusten duzuen bezala, gaur Euskal Herri osoan oso eguraldian aurkiko dugu. Bajuena Gasteizen izango dugu, 8 gradu. Baina 23 igoalko da. Tuteran aurkiko dugu altuena, 28 gradu. Hemen, Donostian, bajuena 12 graduko izango da, eta altuena 25. Iparraldean antzeko parezido aurkiko dugu. 10 gutxienez eta 26 altuenez. Fronte, ikusten duzuen bezala fronte bera iparraldez doa, eta fronte hotza ipar-mendebaldetik dator. Eta larun batean zer, ondorengo orduetan, larun batean Euskal Herri osoan oso eguraldi txarra aurkiko dugu. Hemen iparraldean lainotua eta horia egingo du, eta mendikate batzuetan elurra ikusi ahal izango dugu. Guk Donostian lainotua eta euritsua aurkiko dugu. Igandean, Bizkaian, iparraldean eta Gipuzkoan eurien eta lainotua aurkiko dugu zerua. Baina, Nafarroan, igual ikusi ahal izango dugu eguzkia. Hau izango da guraz, asteburua. Eskerrik asko, Adur. Bueno, hau izan da telegelda saioa. Bihar gehiago!